Kaixo, ongi etorria, ekuazio arrazional bat da. Zergatik, zatika algebraikoak dituelako, behan daude isak. Hora zer egin behar dugu, multiplo komun txikena aurkitu behar dugu. Hemen dugu faktore bat, hemen beste bat, eta hemen beste bat baina komplikatuago bat. Hora, saiatu behar dugu, olakoa daudenean, deskomposatzen. Zerbait egin dezakegu? Faktorizatzeko? Bai. Zer? Isatea dezakegu. Orduan, gerituko ditzeguke horrela. Bada faktore bat, ken, hau da bestea, goikoa ez dugu ikutzen, ezin delako zer egin, eta hemen bai, isateatzen dugu, eta barruan gelditzen da, maila bat gutxiagokin, isa gehi irukin. Horrein ikusi bat dugu, zer faktore ditugu. Dugu isa gehi iru, dugu isa gehi iru. Orduan, MKT da hau. Bi faktore horiek biderketa. Horrein, denei jarriko diegu multiplo komun txiki berdina. Ezta? Isa gehi iru, isa gehi iru, isa gehi iru. Galdera. Hemenik honea, zerkin bidertu dugu? Isarekin, goikoa ere bai. Hemenik honea, zerkin bidertu dugu? Parentesi honekin, goikoa ere bai. Hemenik honea zer den dugu? Ez dugu zer aldatu, kopiatin dugu, goikoa ere berdin. Horein, ezkerreko atala eta eskubiko atala, multiplo komun txiki honekin bidertzen badugu, denak joaten dira. Eta gerituko zaigu, isa eta kontuz honekin. Hau da, ken bat. Horrena, minus bi bider isa, minus bi bider iru. Horrena, minus bi isa, ken 6 kontuz honekin, Gogoratu, hemen, batzutan astu eta nastu iten gara. Berdin, isa horrik amabi. Pasatzen bago denak ezkerretara, gerituko zaigu, ken isa berbi, hemen dugu bat, ken bi isa, horren, minus bat isa, eta hemen dugu ken 6, eta hemen ken amabi. Pasatzen badu gonean, da gehi amabi. Amabi ken 6, 0. Orduan, koefiziente nagusia plus izan behar duenez, denak bidertuko dugu bider minus bat. Horren ikurrak aldatuko dugu. Isa berbi, gehi isa, ken 6. Ekuazio oso bat da, orduan formula egin beharko dugu, ABC, bat, minus 6, eta aztengea ordezkatzen. Isa berdi. Minus bat, gehi ken, bat bider bat, ken lau a, bider minus 6. Eta behan, bi bider bat, bi. Hau zen bat da. Guazen ikustea. Minus lau bider minus 6, minus hogeita lau, ez, plus hogeita lau, birek minus direlako. Horan, bat gehi hogeita lau, hogeita bost dira. Eta hau, baki dutzen baden, bost bider bost, hogeita bost, eta hemen dabe, bi soluzioak. Bat izango da, batuketa egiten dugunean, eta bestak enketa egiten dugunean. Minus bat, gehi bost, lau. Lau zati bi. Eta bestea. Minus bat, ken bost, minus 6. Minus 6 zati bi, minus iru. Ea, konprobatu bat dugu, ea biak soluzioa diren, edo ez diren. Lehenengo, biarekin egingo dut. Orduan, kopiatuko dut goikoa, baina isaen ordez jarriko dut bi. Bi gehi iru, ken, bi zati bi, berdin. Bi berdi, ken amabi, eta hemen da, bi berdi, gehi, iru bider, bi. Isa denak kende ditut eta jarri denetan bi. Orduan, hau zen bada, bosten bat, ezta? Eta hemen, oso bat. Jarriko dio baita ere, bosten, kenketa eresago egiteko. Berdin. Bi bider bi, lau. Ken amabi, minus 8. Eta hemen, bi bider bi, lau. Eta iru bider bi, 6. Hau zen bada, minus lau bosten, eta hau da, minus 8 amarren. Simplifikatuta, zenbat atatzen zaigu? Bueno, kenduko dut horrela. Zenbat gelditzen zaigu simplifikatuta?
minus lau bosten. Beraz, hau, bai da soluzioa. Horan ikusiko dugu minus iru soluzioaren. Bat. Minus iru jarriko dugu, isaren ordez. Minus iru gehiru. Ken, bi zati minus iru, berdin. Minus iru, berbi, ken amabi. Minus iru, berbi, gehi, iru, bider, minus iru. Minus iru gehiru, 0. Bat, zati 0, gu badakigu ezin dela egin. Horren, badakigu soluzioa ez dela. Guazen jarraitzea, ea ze gertatzen den. Bi, zati minus iru, berdin. Hau zen bada, bederatzi. Bederatzi, ken amabi da minus iru. Eta hau, bederatzi. Da, bederatzi, eta hau da, ken bederatzi. Ze gertatzen da, dela, bat zati 0, ken bi zati minus iru, berdin, minus iru, zati 0. Hau da, zerbait zati 0, berez infinitua da, ezta? Zenbaki bat, ez dela erreala, horregatik atatzen da berdina, baina hau ez da soluzioa. Ze ez da soluzio erreal bat, ate egiten da, guretik. Orduan, esango du, hau, ez dela soluzioa. Ondorioz, ekuazio honek soluzio bakarra du, hau. Guri eta zezkigu bi. Zergatik? Simplifikatzeakoan, atean zeigulako ekuazio bat, eta horrek bai zituela bi hauek. Baina, hasierako ekuazioa honek ez ditu bi. Bakarra du. Kontu, hau importantea da. Emaitzak aztertzea. Ze batzutan, zati 0 bateatzen da, eta horren ezin dugu kalkulatu. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?